Nik dakidala ebentzat oso epealdi, askatasunezko epealdia izan zan. Suposatzen dut eurek egitea biela kontrastea, ez? Gero etorri zanagaz, kontrasta bezkero nahiko askatasunez edo bizi ziren, ez da? Kontuan hartu behar da, bai alde batetik eta bestetik, langileak zirela, obreroak, eta euren maila ekonomikoa oso bajua zala, beraz, alde horreri begirabe, beti eguneroko soldataren bila ibiltzen ziren, ez? Bizimodua esan, erreza hori esate bien, baina egize da, badagoela, edo kontakizunetan eta badagoela, askatasun horren edo aske bizi izatearena edo eskubidei buruzko gogoratzea bien, ez? Jabiela hau, eta beste hau, eta beste hau, eta gero ezinezkoa izan zala 40 urtetan, ez? Badago kontraste hori.